eskertu egin nahi nizuen. Eskertuz, jada 3. aldia, ekitaldi hontara gonbidatzen dauzuela, eta 3. aldiz esan beharra daukat, niretzat oso pozgarria dela inozuekin, gainera, gero eta talde handia bat, gero eta jende gehiago elkartzen gara. Beraz, beti esaten dut, alkate baten eginkizunetan izaten direla eginkizun ez hain xamurrak ere, baina hau, urtero egiten dugun ekitaldi hau, niretzat azpimarratuta dakaten ekitaldi bada, gustu handiz etortzen nahi zuen gana, eta nahi nuke horrelaxe urte askotan zuekin batera egun hau ospatzeko aukera izatea. Beraz, Gabon deneri, eguratik ondo pasa, eta datoren urtean eta hurrengoetan ere holaxe elkartzen garen. Decía que para mí Euskaraz esatekotan, baina, Xabierrek esan ila dena esan du. Guk ez dugu postalik ekarri, guz martetik musika ekarri deu, eta nik uste horrek beteko batula Gabon bezpera hauetan, así que denok aprobetxatu dezagun, elkarrekin abestu, nik uste eta afinatuta etorri gehala deno, eta gogotxu, eta, zuek asko eman dezute, oain jaso dezazuen, eta guk jaso eta eman ingo den. Así que, hasta dira musika.